Zan dugu, txuriak direla oioak, bai? Txuriak dira oioak. Eta ateak dira gorriak. Orduen, entzune, zer esango dudan? Egon bar dira, 3 oio barruan eta 2 ate kanpoan. 3 oio barruan eta 2 ate kanpoan, 3 oio barruan eta 2 ate kanpoan. Eider, honek dira oioak, pitxin. Bai? Ze sabizta, bueno, itxiko zen. A ber, zelan? Karo, ez dira ikusten, zer daude, eskutatuta daude, ez da? Ikusten dut. Karo. Bat bakarrik ikusten dut nik horre, Aizor barruan daude.